COVID-19 krisialdiak agerian utzi du euskara bezalako hizkuntza bat zein zargarria den. Eta aldi berean, Elhuyarren argi dugu, zein garrantzitsua den euskarazko edukiak sortzea, teknologiarekin lotutakoak, zientzia divulgazioa euskaraz egitea, era guztietako edukiak sortzea eta zabaltzea, komunikazioak euskaraz egitea. Izan be, guretik eta gure hizkuntzan egiteak, euskaldunoi, herritarroi, hurbiltasuna, sinesgarritasuna, konfiantza ematen digu. Euskal komunitate osoa adi gaude gizarteak momentu honetan zer behar dituen sortzeko, zabaltzeko eta danok kontsumitzeko. Horretarako euskal eragileok elkarlanean ari gara behar horiek identifikatzen, lantzen, baina horretarako bidelagunak ere behar ditugu. Administrazioaren laguntza eta eredugarritasuna behar dugu. Herritarren hauspoa behar dugu, enpresen konplizidadea behar dugu. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki nahi dugu, eraiki behar dugu, elkar hartuz eta elkar zainduz.